zaintza lanen ardura onartzen dugu. Emakumeoi zaintza lanak inposatzen dizkigute. Ezin dugu gure bizitza pertsonala, familiarekin eta lanarekin bateratu. Gaur egungo benetako egoera. Lan banaketa parekidea eta erantzunkizuna. Laguntza sozial gehiago. Emakumeek egindako zainketa lanetan esplotazioa. Partekatutako elkarlana. Zaintza lanen ardura guztiona bada, zergatik esplotatzen dituzue emakumeak. Zaindu zaitez, zaindu nazazu, zaindu ezazu.